Eskerrik asko Izuzko. Bueno, hola, izenburua oso ponposua da, hizkuntza kudeaketaren gaineko diskurtsoak enpresan. Aipatu ez naizela ditu diskurtso kontutan, eta pixkat izenburuan berean jarri dizuegun azterkuntzaren berri emango dizuet, eta haren lanaren ondorioen gainean hariko gea gaurko saio hontan. Azken batean azterkuntza izan zen 2005-2006 urteen artean Gipuzkoako bulego sarean egin zen azterlan bat, diseinu lanetan eta Elujar aholkularitzaren laguntza izan zuena, eta gero lanaren garapena eta hori Kutxakoen bizkar joan zen. Honi aritu nintzen Gipuzkoako bulego sarean partikularren alorreko langileak elkarrizketatzen, galdera sortak bialtzen genizkien lehenengo, eta gero jasotako erantzunekin elkarrizketak egiten genizkien. Eta, pixka bat, 768 langileren datuak bildu genitun, momentu hortan lanian ari zirenen lautik iruren datuak. Eta hietatikan aurrez aurreko elkarrizketak 758 izan zian, alegia lanean ari zirenen 165, eta orduan ezagutza datu kontrastatuak jaso izan genitun, 768-tik 185 batian. Eta gainerako guztia, ezagutza datuak eta alde batera beste informazio aitortuaren gainean, informazio aitortutako, bereik aitortutako informazioekin osatutako datuak dira. Emaitzak, labur, aipatu behar dizu eta aurrekoan, justo 2005-2006 urtea Kutxaren barruan, oso urtezea dela, aurreko urtean Mikel Irizarrek kontatu bezala, bulegoetan bereziki aurreko urteetan kontratazio politika geldituta egon zen, eta orduan azkunde momentu bat zen. Jende adinean aurrera zijoan jendea erretiratzen, eta jende gaztea sartzen, eta horre pixkate egia esan bulegoetan mugimendua handia zegoen momentua izan zen, eta oso nabarmen ikusten ziren bai zijoa zenen zeak, ezagutzak eta ohiturak eta pertzepzioak eta bestekoak, eta bai zetozenenak ere, ezta. Emaitzak labur, ezagutzak lehiatilan ahoz 180 batek ahoz lehiatilan bi hizkuntzetan hartatzeko kapazitatea gaitasuna zuela zehatu genuen, Kutxaren beraren harridurarako. Arreta komertzialean 175-koak zen ezagutza datua, eta elebidun funtzionalak, alfabetatuak, edozein zein nahi lan egiteko kapazitatea zutenak, 3tik bat. Belaunaldi berriak nabarmen ikusten da elebidunago datozela, azken batian kontratazio politika ja 2000 urte hasieratikan ona jarria zuelako Kutxak ez inon jasota idatzita, baina bai propio bulego sarerako kontratatutako pertsonak elebidunak izan bartzutela. Hori ezagutzari dagokionean. Erabilera datuak, nahiz eta aitortutako informazioa zen, erabilera bajuagoa zen, txikiagoa zen, eta ikusten ari ginen ere, belaunaldi berriagoak zaharragoen ohiturak reproduzitzen ari ziela. Oso jende gazteari, oso jende adinez nagusi, eta haien eskola baldintzak izan ez zituztenen diskurso eta esamoldaketa jaso genizkien. Aipatzekoa da lan horrek ezagutza eta erabilera datuaz aparte, pertzepzioak, iritziak, jarrerak, eta bizipen ugari eta lekukotza asko jasotzeko aukera eman zigula, bakoitzak azkenean bere hizkuntza esperientzia kontatzen dizut, hizkuntza esperientzia azken batean bizi esperientzia denez, horrek guztiarekin, horiek guztiak egia esan ez genituen aztertu, baino jaso egin genituen. Beraz, azterkutxa berez ez da diskursoen azterlan bat, batez ere ezagutza eta erabilera datuak jaso zituen, lan bat da, baina pertzepzioak, iritziak, jarrerak, bizipenak, lekukotzak, horiek ere jaso egin genituen, eta nolabait horietatik joerak ikusteko aukera, ondori batzuk ateratzeko aukera
horre guztiak, material horre guztiak aukera hori ematen digu, ez? Eta horren gainean jardungo naiz urrengo zeatan. Elebakarrekin hasiko naiz, azken batean elebakarrak beraien ezeak jasota, hizkuntza hegemonikoa hitz egiten duten hiztunak dira, ezta? Ez da kuestionatzen, dena da aldeko, dena dute aldeko, dena zoragarri, dena ondo, abantailarik besterik ez dituen hizkuntza batean mintzatzen dira, eta hori beraien jardunean ere igarri egiten da. Euskara ikasteko baldintzak jartzen dituzte aurretik berehala, hori zen ohiko zehatako bat, berehala, ez, liberazioa zela, aurrezki kutxa bat da, egia esan, ez da administrazio publikoa, baina aurrezki kutxa hauen sorreran administrazio publikoa dago, bera dago, eta egia da administrazio publikoko espiritu hori ere atzematen dela langileen artean ere, ez da. Liberazioa berehala ateratzen zizuten, ez da, matrikularen ordainketak, baldintzak, berehala hori da lehenengo puntua, ez da, galdetu ezkero, edo euskara ikasteko prest altzen deke, edo baldintzak aipatzen zituzten, ez. Gero badago beste puntu bat ere, guztiengan atzematen zena eta zen arduraren bestaren ganatzea. Alegia, atzeti datozenek egingo dute, pilota beraien teilatura bota, gaztiek egingo dute. Eta hor betikoa da, ez? Cuando nosotros nos jubilemos, eta nosotros ya no contamos, eta holako zeak, ez da? Erdaldun elebakarrek oso garbi zeukaten, atzetik zetozenen eginkizun bat izango zela hizkuntzaren ezagutzan aurrera egitearena, kudeaketarena, eta beraiek nolabait hortikan prozesu horretatik kanpo ikusten zuten bere burua. Eta gero unibertso paraleloak, ez? Aipatu behar da ere, beraiek ere, mundu horretatik unibertso paraleloak aipatzen, unibertso paraleloak ulertu behar da kontinuum bat bezala. Bi zen kontinuum bat bezala, azken batean, batetik daude euskeraz garatzen den bizitzari, gizarte horri bizkarra eman da bizi direnak, esan ezer ez dakitenak eta ezer jakiteko asmorik eta erabat bizkarra eman da bizi direnak, eta gero hor kontinuum horretan jarraituta daude, badakitenak nahiz eta beraiek elebakarrak izan, ondoan beste komunitate bat dago, eta harreta jartzen dute, eta interesatzen saiatzen dira, horietakoak ere badaude, hor tartean denetik aurkitu genuen, ezta? Baina hori, bi unibertso paralelo bezala eta gero bakoitza kokatuko zen horzea horretan, ardatz horretan edo. Jarraituko dugu aurrea, elebakarrei dagokionian bezeroak aukeratzeko aukera bermatu beharrarekin bat datoz, garbi ikusten dute, batez ere jendaurrean lan egiten dutenak direnez, oso garbi ikusten dute bezeroari hartatu bertzaiela bere hizkuntzan. Elebakarrik zeanak ere oso garbi ikusten zuen zebazan. Gero kontua da, pelota gazten teilatura botatzen dutela, atzetik datozenen teilatura botatzen dutela. Baina ide hori behintzat oso zehatuta zegoen, oso barneatuta zegoen, da horra aipatu behar da, 80etan kutxen bateratzea baino lehenagotikan ikusten zen sekulako lan egina zegoela, jende asko, elebakar asko eta asko, paseak zirela, elujarrekin eta antolatzen ziren euskara eskoletatik, eta kutsak beraz euskan trebakuntza zehatatikan oso nabarmena zen. Eta hori guztia atera egiten zen. Eta orduan, zegoen olako sentiberatasun bat, edo hori garbi ikusten zen zea bat zen. Bestetikan, ulermena lantzeko prestutasuna agertzen zuten, alegia, planteatzen bazenien euskara ikasi behar zutela, edo horrelako zer insinuatuzkero, ostras, kuestionatu egiten dute hori, ez da? Baina planteatuzkero hori, ez? Eta beraiek garbi ikusten zuten, beraiek zela, berain ulermena zela nola baite muga zea guzti hortan, beraiek ikusten zuten, orduan, ez ja euskara ikastea bere osotasunean euskaraz bizitzeko bezik, ulermen mailan aurrera pauso batzuk emateko zea eskaintza egin ezkero, hor nolabait relajatu egiten zian. Eta hor ikusten zuten, akaso horren
alde edo maila horretan, edo horretan, eremu horretan zozer egiteko prest, ez? Aipatzen zizuten, bere iloba gainera, ez nire iloba dago, edo hori, ez? Bueno, ja ateatzen ziren ja, bebigun baten zeak atzematen ziren ja urte horietarako, eta atera egiten ziren olako gozak. Ja ez lanerako bakarrik, baizik bizitzarako eta zerako, bere konturatzen ziren, laneako bereziki ohartzen ziren, ez? Zenbakiak jakitea, lau gauza jakitea, azken lehiatila batean, sartu hainbeste, atera hainbeste, transferentzi kontu honea, beste elkarrezketako mugatuak izaten dira. Eta hainbesterainoko zerbait egiteko persutasuna agertzen zuten. Eta nahiko ideia amankomuna zen elebakarren artean hori. Gero horrek topo egiten du euskaltegietan egiten den eskaintzarekin, alfabetatze euskalduntzen munduan, abek ematen dituen diru laguntzekin, ez dira moduloak modu horretan saltzen, ezta? Eta ez zaie horrelako eskaintza bat egiten, gero merkatuan guk eskaini arren, edo planteatu arren, beraiek ez dute aurkitzen horri forma emateko, eta askotan da, euskara ikastarakoren nola saltzen ditugun, ezta? Horretaz ere jabetu ginen. Gero lankideekin aritzeko ez dute euskararen beharrik sumatzen, hori gehiago da bezeroei begirako zehozer, lankide kutxa barrura begira, ja barruko barne bezeroa esan dezagun barne bezeroari begira, euskara, ez total denek erderaz badakite, eta badakite, haien erderaz mesedez esan, eta ja erderaz ingo diotela, beraz hor oso nabarmena agertzen zen hori, eta gehienak eroso alegia elebakartasuna, oso gutxi ziren jabetzen zirenak elebakartasunak eragiten zituen sufrimenduetaz, eta hori ez, bazegoen bat, adibidez bat aipatzen zuena, es cierto que en la sociedad se está ganando terreno, a la gente le da vergüenza reconocer que no sabe euskera, y es por eso que no se comportan con educación o normalidad. En Irún, pertsona berak jarraitzen zuen, en Irún jamás hemos oído el euskera en la calle, excepto a los caseros. Estoy segura que ellos han sufrido mucho porque muchos no les entendían. Osea, olako lekukotzak jasotzen zian, eta zehat ikusten zen oso gutxi zian, oso salbuespen bakanak izan zian, 650 elkarrizketa eta 700 fitxetateikan, ezta? Eta hemen perlatxo batzuk ekarri dizkitzuet. Bueno, pues hori, a mí si me liberan al Barnetegi, con las vaquitas, vuelvo hablando euskera. Pues horrelako gauza perla jasotzeko aukera izan genuen elkarrizketa egiten. Todo está en bilingüe, pero ¿qué más? O sea, zuzere jo nahi zute, ezta? Lo principal de nuestro trabajo es ser bien atendidos. Seguro que luego al cliente le importa menos en qué idioma es atendido. Eta, bueno, hau frogatu da, berriki iaz egintzen azterketa batean, kutxa barruan, bezeroi egiten zaien zeatan, frogatu zen, 4 bezerotik bat, prest egon zitekeela kreditu zea batean pixkat gehixio ordaintzeko, mailegu batean, baldin da euskeraz hartatu izango batzen. Osa, propio berariaz galdera hori eginda, bezeroek erantzuten zuten lautik baten, eta hori horrelako ze entitate batentzat, markatu handia da, hori ez. Baina, pertzepzioa langile batena da, lehiatilean, bezero elebidunari etzaiola jola, ez? Los cerrados esos de los que machacan. Uy, qué cara has puesto, seguro que eres de los machacones. Nahi esan zian. Hoi zan. Bueno, oso sinceroa zan, hor, oso, jendea tratu normalki oso naizta elebakarrik oso harrera ona, eta naizta jakin hizkuntzari berariaz galderak ingo genizkiola, eta benetan oso harrera ona egin ziaten han bulego eta marrena. Elebidunei begira, aipatzekoa da, hori aurrekoan aipatu behar nuen, egila da, elebakarrei norbaitek beraien presentzian euskeraz bakarrik egitea ez luketela ondo ikusiko. Eta hori propio, hori berez azpimarratzen zuten zea batzen. Barkatu. Atzera, gaztelaren logika nagusi, hori da. Las vaquitas, hori da. Elebidunena, hori gazteleraren logika nagusitzen da. Alegia oso nabarmen ikusten genuen ez, elebidunak hori bizkuntza hitz egiten ditu eta bere barruan erdaldun bat eta euskaldun bat bizidia. Eta garbi dago zenek agintzen duen, erdaldunak. Gazteleraren logika nagusitzen da. Eta portaerak eta ze ikusten dugu elebakarren norabide bere handoa zela ez. Euskera gehiago sakontzeko, edo esfortzu bat egiteko, edo zehatzen bat zenien,
euskaldun zaharrak eta hain batetik gora alfabetatzea, edo jo, gerozta, bere herriko prensa irakurtzeko, eta pixkat beste, edo kutxan, manejatzen den eguneroko idatzizko gauza erraz zeatan aurrera urratsak emateko eta planteatzen bat zenean, utzi nazu, oi atzeti datozenak, berriro. Atzeti datozenak, ez, arduraren besten ganatzea, ez daka denbora ikortako, total ni nahikoa, nik ja hitz egiten dut, nahikoa dut, ez zuten idatzizkoaren behar hori eta ez zuten lanean beharrizko edo baliagarri izango zitzaien, edo ikusten bazuten ere, ikusten zuten segulako esfortzo suposatzen ziela. Orduan, bitu gaztelera zer oso gonago, virgencita, déjame como estaba. Eta hola, beraiek oso garbi ikusten zuten. Eta hori adierazi egiten zuten. Eta, berdin, pelota atzetik zetozenen eta ja eskolan alfabetatu eta ja belaunaldi berrian tailatura pasatzen zuten. Eta aipatu behar dugu, unibertso paraleloak lehian, baina lehian pertsona bakarraren barruan. Eta hor ja ez da ni hortik kanpo ikusten dut elebakarra naizelako ez, beraien baitan ikusten zuten lehia hori ez, eta hori oso nabarmen kontraesan handiak ikusten ziren, eta guk horri momentu hartan zaten ikusten genuen neurosia, eskizofrenia, horrelako zak esaten genizkion ez, Ferran Suai eta Gema San Ginés eta Valentziako Psikologiako Unibertsitateko hauei esker talerretan, taller de espai linguisti personal hauetan lantzen den zeri hori esker, psikologian horrek badu izendapen bat, Martin Seligmanek bere txakurrekin da zehatu zuena, babesgabetasun ikasiaren sindromea, eta ikusten zen, orain ja izten bat jarri diezaiokegu, 2005-2006an, egin genuen lanean, izen bat jartzen ez genekin hori ez, por cierto, hemen aretontan bertan, emuneko lankide Eliasek, bain publizidaderako tartetxoak, Eliasek telpari buruz saio bat emango du ordu batak eta bostetan. Interesa baldin badezue, beak hobekiago azalduko izan, baina, kontua da, kogoratzen ez hori ez, ez genekiela nola deitu, nola izendatu eta gaur egun ikusten ari gara, baita unibertsitate mailetan ere, gai hauek jorratzen ari direla eta horiek lantzeko teknikak eta zehatzen direla, ezta? Tailerra hoi esker. Elebidunak naiz gazteleraren, erdaldunen logikaren eta begiradan arabera jokatu eta portaerak hartara lerratu, egia da, begirada osoagoa dutela, eta oso nabarmen ikusten zen, bezeroaren gogoa, igurikapena eta premiak atzemateko gaitasuna, beraiek ikusten zuten arazoak, hainbat galdera egin genizkien berdin, eta gero datuak ustiatzerakoan, elebidunen eta elebakarren ezak erkatu genituen. Eta oso nabarmen ikusten zen, nola, elebidunak askoz, beraiek ere neurri baten bizi dutenez, garbiago ikusten dutela hori, kutxaren zerbitzu eskaintzaren ezagutza zabalagoa dakate, eta bezero hartatzerako orduan, badakite zer eskaini, zer dagoen, zer ez dagoen, eta zerbitzuaren hobekuntza premiz jabetzeko gaitasuna, ez begira osoago bat, aztiago bizi dutenez, beraiek ere horren arabera zehatza dute, eta hori ere jaso genuen. Azken batean, bezero bati berak hautatu duen hizkuntzan hartatzeak eragiten duen satisfakzioa, modu esplizituan beraiek zehatzen zuten, azpimarratzen zuten nabarmenen, ez? Perlatxo batzuk, elebidunenak, hau enpresa bada ino el Departamento de Lingüística del Gobierno Vasco, alegia lanak ez duzer ikusirik hizkuntzarekin, eta euskerari buruzko zea bat kutxak berak. Ez ginen kanpoti joan dako zehatez, nik lan hau egin nuenean kutxako langile izan itzen 2 urtez, eta ni lankidea naiz, eta kutxak oso garbi zeukan nahiago zuela horrela, zebazekien horrek bestela, kanpoko norbaitek eginezkero erreakzio txarrak eragingo zituela, eta hala ere, lankidetik lankidera, galoitik galoira bezala, hauxe erantzutez zuten gutxitan, baina holakoak agertzen zian, ez? Gero, holakoa, ordizetik larratxoa etorri nintzenean, euskaraz agurtzen dituen bezeroak, eta batzuk beste hilerara joaten ziren beldurragatik, badirudi 80etan, eta euskera sartzen hasi zenean finantza entitateetan, eta aurrezki kutxetan, eta lehenago ere egiten zan, baina poliki-poliki ja modu proaktiboago batean, erreakzioa, elebakar, bezero elebakarren zak ere, oso zeak izaten abentzien, ez? Eta elkarrizketa genuen egun horietako batian, plaentxin gertatu zen hau, gaur marrokier bat etorri zaile jatilara, erdera saludatzera nindoan, eta azkenean berak euskaraz agurtu, euskaraz egin dit. Zur eta lur gelditzen ez, nalek, guk geuk, ere, nola jokatzen dugun, bezeroa, depende zein den, nola zehatzen den,
Hau guztia, egila da, olako lekukotaz aparte, haurtzaroan, eskolan, kalean, euskaraz aritzegatik pairatutako zigorrak, horrelako errepresio mekanismoak eskoletan erabiltzen zirenak eta asko jaso genituen, bezero euskaldunei emandako erantzun ez egokiak ere asko eta asko gogoratu egiten zituzten eta ez hain aspaldi gertatakoak ere jaso egiten genituen. Eta hizkuntzaren inguruan norberak izandako satisfazio eta frustrazio asko agertu zian zean barrena. Bueno, eta pixkat amaitze aldera, beste diskurtsoen eta pixkat lekukotzenkin batera, arreta berezia jarri genion izendapenei. Eta izendapenak, selkatu ditugu irizpide ezberdinen arabera, hau behiztun motak, ez? Batetik daude, euskeraz, euskalduna, euskeraz mintzatzen dena, definizio orokor gisa, modu neutral batean hiztuna esateko, euskero parlante, euskaldun parlante normal, euskaldun. Nola izendatzen gaituzte erdaldun elebakarrek, eta nola izendatzen dugu guk ere, euskaldun elebidunak, gure ura. Eta gero daude, erdalduna, kastellanoa, baskoa, alegia erdaldun elebakarra nola izendatzen dugun, ezta? Baskoaren kasuan hor, lurralde ñabardura bat egongo da, segurazki. Ezagutzaren arabera selkatuzkero, kasero, kaxero, jende kaxera, kaxero recalcitrante, kateto, hauek izango liatezke, baserritarra, lehengo baserritarra, euskaldun itxilla, euskaldun zarratua, hauek izango liatezke, euskaldunaz ari ganean, nolabait gazteleraz ondo molatzen ez dena, nolabait elebakartasuna azpimarratu nahi izaten denean, eta horrela izendatua izaten da euskaldun iztuna. Eta erdalduna, kastellanua, baskoa, erdaldunaz ari ganean, eta elebakartasuna azpimarratu euskeraz ez dakiela esan nahi denean, ez da? Portaeraren arabera, elebakarren aurrean gaztelera jotzen duenak, konvergentzia hizkuntza sumisioa praktikatzen duenak, edo konvergentzia gaztelerara egiten duenak, ez? Jatorra, praktikoa, sanoa, espontaneoa, holako terminoak jaso genitun. Eta gero bazeuden, nolabait elebakarren aurrean, euskeraz aritzeko, borondatea erakutsi edo gaztelera pasatzeko nolabaiteko resistentzia zehatzen zutenek, politikamente comprometido, militante, radikal, eta horrelako terminoak erabili izan ziren. Eta portaeraren arabera ja azkeneko perlak eta pixka bat elebakarren aurrean euskeraz aritzeko borondatea nolabait nabarmen erakusten zutena, edo gaztelera pasatzen ez zirenak edo eutsi egiten ziotenak bere hizkuntza, izan ziteken lankide bat, izan ziteken bezaro bati buruz, hizketan ari zenean, hauek ziren elementu arraroak, itxitak, zerraus, baserritarrak, kaxere, euskaldun petopetua, euskaltzale, radikala, militantea, militante acérrimo, intransigentes del euskera, retorcido, cabezones impertinentes, machacones, zote, extremista, horiek ziren zeak, hainbat gauza jaso egin genituen, detaila erreta, baina begitara eman ziren zuen, begira zea, ez da, gero aztertze dituzu, eta askotan, zeatan, konversazioetan da, ez zegoen intentzio txarrik, besterikan gabe zerbait adierazteko erabiltzen ziren zeak ziren, eta, duten zea, ez diot trascendentzi gehiago emanei. Ondorioak, egia esan, zertarako, ze ondoriotara eritxe ginen, batetikan hitz egiteko beharra. Hiztunok, baina ez elebidunok euskaldunok bakarrik, elebakarrik ere, hitz egiteko behar izugarria dakate. Beraien hizkuntza esperientzia kontatzeko behar izugarria dakate. Beraiek ere, euskerarekiko kontaktua bizi dute, beraien elebakartasunetik, eta hori kontatu eta nola bizi duten eta sekulako izugarri eskartzen zuten, ordo erdi propioa edo 3 ordu laurden, batzutan luzatu ditezien ere, denbora hartu izana, ez? Hitz egiteko beharra eta entzunak izateko beharra. Askotan ez dutelako aukera izaten, edo joten dira euskaltegira, klasea zatute, ez dakiz, askotan, entzun, besterik gabe, epaituak izan gabe entzun izateko zea hori, ez da? Gero, hizkuntza bizipenaren hausnarketa egiten laguntzeko azpiegituren gabezia, eta azpiegitura esaten dudanean, nolabait, hausnarketa edo liserik eta
barkatu metodo bat, profesionalak, guneak, ez dira existitzen horrelako. Orduan, beraiek konturatzen ziren bere kriston korapiloa hor mahai gainean jartzen zuten, eta nioz nintzen azken batean terapeuta eta ez dinen zertzen, baina egia zen horri batean, beraiek gogo hori, premia hori ez, askotan maian erantzun txar bat jaso zutelako, horrelako gauzak ere agertzen ziren. Elebakarrentzat, ulermena garatzeko berariazko eskaintzaren gabezia, alfabetatze euskalduntzen munduan, oraindikan, hor badago esparru bat garatzeko, nolabait gantxo bezala, eta lehenago Mikelek esan duen enpresetan kostua murrizteko, ez da askotan ez da zertan planteatu beharrik beste muturrera eta ikasketa prozesu osoa, zagian ulermenan urratsak ematea eta ulermenaz bermatzea aski izan daiteke, bezeroak nahi duen hizkuntza mintza dadin eta hizkuntza oztopo izan ez dadin, ezta? Eta gero, bai, 5 minutu. Ondo. Eta zeak, ondorioak ez ja diskursoa, azterkutsak berak orokorrean, balio izan zuen datu bilketa bat egiteko, entzuna izateko eta hitz egiteko aukera emateko langilei, eta hori asko eskertu zuten, eta pixkat terapia bezala izan zen, jende bat entzat, enpresa derrepente gai hau altzen du eta landu nahi du, ez? Eta egiten du olako zea bat, eta, ostez, bereintzat txokantea izan zen, ez zuten espero horrelakorikan, sorpresa handia izan zen, gainerarea joan eta epaituak izan gabe entzun, eta beraien zea jaso, eta, akaso asko jota, hartzeko preste egon zitekenari, pista batzuk eman zea, eta izugarri eskatuzten zea bazan. Horrek, gero ekarri zuen ondorioa, aurtengo martxoan hizkuntza plana onartzea, 3 urtetarako hizkuntza plan bat onartzea etxe barruan, kutsaren sorreratikan egin dira hainbat saialdi eta ez ziren lortu, eta hor Elujarko lankideak ikuste ditut, eta gogoratuko dute askotan, lortu zen hizkuntza plan bat egitea, eta hizkuntza politika orokor bat, egina dagoena 2013 eta urtetik urtetz berritu eta jazten eta hobetzen ari dena, eta aurki onartzeko puntuan ongo dena beste edapeneko beste lurraldetako hizkuntza errealitatean zea jasota. Berez, horrelako azterlan bat, baliagarria izan zen, zea egiteko, arlosa batzuk jartzeko gero aipatu ditudan hizkuntza plana eta zerako. Eta hoxe, eskerrak eman ditut, batetik kutsari, holako azterlan bat egiteko aukera mantzialako, Jose Agustin Arrieta, Carlos Ruiz, Mikel Irizarbera, lanari amaieran sekulako bultzada eta zea mantzialako, emuni, kutxan hasitako lanari gero jarraipen egiteko aukera eman didalako, eta makina herramienta institutuari, gaizekoei, eta gaur hau azaltzeko zea eman diazuleko, eta zuei hemen txintxo, xeixirek entzuten egoteatik, garrota zentzuten egoteatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Imanol. Galderari gero pasenute, berari egiteko. Para minutu daukagu. Imanol, lehen aipatu zunean, eskertzizuna sakontzeko bat, euskara ikastaroen eskaintza nola egiten horre daukan garrantzia. Bai, hor azken batean topo egiten genuen batetikan, batetikan dago elebiduna bere hizkuntzan egin nahi duena eta parean dauka elebakarra. Eta elebakarrak ez du ulertzen. Baina askotan elebidunak transmititzen diona elebakarrari da, ikasi zazu, ezta? Edo, labait, haizu ikasi egin behar duzu, ezta? Ikasi egin behar duzu, nabarduratan sartu gabe. Eta, Euskal Herrian euskaraz, eta euskaraz bizi nahi dugu, eta lan eta bizi, eta funtzio guztiak euskaraz, eta ez guk elebidunok bakarrik, baizik elebakarrak ere. Besteari ere esaten diogu zer egin behar duen, ezta? Eta zer da gertatzen dena hor, zu tire egiten baduzu alde batea, eta beak tire egiten badu beste aldeka, hor tensioa azizdoa, ez da, hor sekulako korapilua. Pertsonaiek ikusten zitzaien korapila handi batekin. Aldi esaten zenean, zerotikan egun pauso daude, eta pentsatu behar dugu, maratoia zehatzeko, gaur hasita bihar maratoi bat ez duzulako ringo, eta orduan gauzaile
eta gaina ikusita zenbait pertsona ja ze edadetan zeuden eta ze gogo eta ze bizitza eta ze, bueno, hori norberak erabaki behar duzea bada, autu personal bat bezala planteatzea hasteko, pixka zua bitzatzen, eta gero esatea, nolabait azpimarratzea joa, beraien elebakartasuna eta gian ulermena ez dela beharrezkoa ikasketa prozesu osoa burutzea eta egunean, astean 10 orduko eskaintza batean, 10 orduko eskaintza batean sartzea, baizik, bueno, ez dakit, ingelesa, frantsesa egiten dira, astean 5 ordu, 4 orduko, 6 orduko zeak, eta beste gauza zeago batean pixka pistoia jetxezkero tensio hori edo exigentzi maila hori pixka relajatuz gero konturatzen ginen, beraiek, beraien zea zela, beraiek ere relajatu iteziela. Azken batean, zu tirakai bazea eta beste tirakai bazaizu, zu pixkat jeisten baldin baduzu, tensioa, bestak ere jetxi egiten du, eta hor, poliki gerturatze bat, ez? Nola baina erizkuntzan hitz egin eta zeatu nahi dut, eta bestea, ni ez nago prest euskera ikasteko, orokorrean hartu, eta hor, 2 mutur zea horietan, hor tartean, badago entendimendurako zea bat, ez? Eta hor konturatzen gara, alfabetatze euskalduntze munduak, konturatzen ez, eta oantxe izan dira matrikulazioak, eta ze eskaintzak egiten diran, da egia geroz eskaintza espezializatuagoak, eta hor badago eremu bat, benetan, eta pixka bat ez mutxo kanpaina egin du HPS-ak, eta alde horretatik esan nahi dut, publiko horri zuzenduta eskaintza berariazkoak diseinatzea, azken finean saltzea, nola saltzen dugu, nola ze mezu ematen diegun da importantia, ez da? Ni bituzet, pixkataz mutxokin jende batek ulertu ediritxe zaio, ez dakit, gero nola egin den eta nola zeatu den da ez nahi zor sartuko, baina, esan nahi dut, mezua eta helburua eta xede taldea eta, hori hor dago eta elkarrizketa hauetan topo egindako elebakar guztiak sartzen dira xede talde horretan, eta jende horrengan ikusten genuen, hoi, edade batetik aurrera, 50 pikotan dagoen persona bati, eta gero horrek badu beste aldea, ez? Topo egiten dugu bestearekin da, atzeti datozen gaztea, 35 urteko batek esatena, ez atzeti datozenak, eta zuna, zuaz, ez 35 urte euskatzu, edo 40 urte, berrintzat edo 45, esan nahi dut, persona gazte bada, lan munduari begira. Hori bestea zen. Kasu honetan hori zen, pixkat exigentzi maila zemezu transmititzen ditugu nola helarazten diegun da. Ni kontuatzen zen hori, berai entzun ezkero, eta pixkat empatia zea bat sortu ezkerotak, beraiek ere jartzeko, gainala jendea egon dena euskaltegietan, egon dena zeatan, karo, haian beste helburu batzukin, ez? Eta, karo, da erregimen bat hasten duena, bezala, ni hasten banaiz, hemen txitsi betetako sabela jetxi nahi baldin badet, eta batean 20 kiloko erregimen bat egin behar duela plantatzen badien ere buruari da, zerotik eguneko helburu bat planteatzea, eta, ostras, bagian, hain lutxian pixkatzeatu, eta geho ibiltzea jun, da beste ez batzuk jarri, beste helburu batzuk, kilo bat, kilo pare bat, pixkat, helburu lorgarriago batzuk jarri, ez? Jarri pixkat, zuk ere egin dezak, berei eskura, ez? Bereik heldu ezaketen zerbait, ez? Jartzea, ez? Irratia ulertzeko, hilobekin jolastu alizateko, orain bibiumaren gauta gantxo izugarria da, bezeroa ulertzeko, ez? Bezeroak tortzu zizunia izu, nahi dut, bestakit, ez? 250 euro hauek atera hemendik eta sartu hemen, da, 250 atera, sartu, zero eun planteamenduekin, konturatzen ginen, beraiek hor zeatitezia. Bai. Eskerrik asko, Imanol.